honetan Txingudi ikastolara hurbildu gara, izan ere, ba, bertan komikiekin lotutako jarduera berezi bat egin dutelako eta horretarako gurekin ba Elias Goiburu irakaslea dugu. Nik eta behin Elias ongi etorria eta konta iguzu, nola bururatu zitzaizuen ekintza hau egitea? Ba, bueno, berez izan zen, aurretik egizan etzegon pentsatuta, egin genuna izan zen, egin genuen lantzen gizarteen historiaren arloan aro modernoa lantzen ari ginen. Orduan ikusi genitun kolonek egindako Gaztelako Erresumarentzako egin zituen lan bidaiak ikusi genitun eta hortik ba bizkat bueno, gero gabiltza beste tailer batean urrengo urterako prestatzen ari garena euskaldunak Ternuara arrantzara joaten zirenekoa eta orduan ba hortik okurritu zitzaigun ba Albaolarekin ere Albaola Itsas Kultur Faktoriarekin ere harremanetan nola gauden ba irtera bat antolatzea eta irtera hortatik ba pixka bat bururatu zitzaigun ba pixka interdisziplinitatea edo lantzeko ba ez bakarrik gizarteko gauzak baizik eta beste lanketa mota batzuk egitea eta hortik ba komikiaren ideia. Horixe da, hasiera batean ematen du gizartearen gizarte ba asignatura eta komikiak ez daudela oso lotuak, baina hala egitea erabaki zenuten, pozik zaudet hartutako erabakiarekin, arrakasta izan du. Bai, bai, nik uste azkenen asmoa da beraiek baita gauza diferenteak egitea eta uste dut beraiek gustora sentitu zila orokorren komikiak egiten. Bestela beti egoten dilako edo galderak erantzuten, edo eskemak, edo ez dakit zer, eta orduan ba sentidu arlo horretan, pixkat ezberdina izan da, eta orduan ba pixka bat lantzen dira beste gaitasun batzuk ikasleak dituztenak, eta igual, ba igual ezkutuagoan gelditzen dienak eguneroko dinamika hortan, ez? Eta horixe da, azken finean ba komikiek ere ba gizarteaz gainera ba plastikarekin edo euskararekin loturiko gaiak ere lantzeko aukera ematen dute, ez dakit ikasleek ba komikiak irakurri edo egiteko ohiturarik ote zuten. Ba, egizan, ez nekin, baina konturatu nintzen, ba, gero elkarrezketatuko dezute nire gelako adibidez, bueno, nik hirugarren maila guztian ez dut ematen, baina hiru gelatan ematen dut, orduan bai balio izan dit konturatzeko ba, ikasle batzuen ez, ba, afizioa edo komiki gintzarekin lotuta, eta gero, ba, bueno, maitzetan nik uste ikusi dela, ba, batzuk, bueno, danak daude ondo, baina bueno, batzuk ikusten da, igual, ba, daukatela ohitura gehiago, edo komiki gintzan bizka bat daukatela luzeago, ez? Bide luzeagoa. Horixe, azken finean imaginatzen dut, ba, ikasleak motibatzeko ba, jarduera proposa izango zela, ez da? Bai, bai, gero gaina izan zen, justu Gabonetako porrak aurretik, aste bete bi aste, eta hor pixka bat gelditzen zen, irulekoa amaituta gendun, eta gelditzen zen aste bat, bi aste hor, ba, oporrak aurretik pixka bat, ez, ba, dana bukatuta, notak emanda, orduan baizan zen pixka bat, ba, horrekin ez, lotuta baita, garai horrekin lotuta esaten gendun, bueno, egingo dugu aktibitate bat, pixka ezberdina dana, beste gaitasun batzuk lantzeko, eta orokorren ustez, gustora egon ziela horrekoren. Primeran, eta nolako izan da prozesuan? Klasean lan duzen uten, pixka bat komiki batzuk ikusi zen ituzten eredu medoan, edo nola lan duzen uten? Bai, ba, berez gaina zentroko webgunean dago daukagu komiki gintzako arlo bat dago, eta berez zentruan ere komiki gintza lantzen da. Orduan komiki gintza horretan daude, ba hori ez, ba bideo tutorial batzu, komiki bat nola egin, komiki, ba, justu komiki gintzako azaldu genienean eta ba, klasean eta jarren izkian komiki gintzako bideo batzu, nola egiten ziren, eta bueno, pixka bat, a ber, ideia oso orokor bat eman genien, gero azkenean ba, norberak landu behar du, edo norberak azkenean ez balin bada gai edo marrazten oso ona ez balin bada, ba, bueno, ez, ba, baina bueno, bai eman genien pixka bat hasieran pauta batzuk nola egin ahal izango zen, eta gero hortik bai hautsi ginen pixka beraiei, libre hautsi ginen, nahi zuten, tematika hori bai, euskaldunak Ternuara eko gaitegia izan da, ba, nahi zuten moduan egiteko. Primeran, eta esandako moduan, hori pozik zaudete lortutako emaitzarekin, ez dakit horrelakorik esperote zenuten. Bai, egizan oso pozik, azkenen, bueno, gu gaude pozik, beraik pozik bali madu, ez? Azkenen ikusten bali madu, beraik erantzuten dutela, azkenen seinalerik onena hori da, orduan, sentidu hortan oso ondo, oso pozik, eta pentsatzen dut urrengo urtetarako ere mantenduko den dinamika bat izango dela, bai? Orain Laia Hernandez eta Ane Ferreirarekin gaude, hirugarren beko ikasleak dira beraiek, eta konta iguzu ez, zertan inspiratu zineten edo bazuen komikia egiteko? Inspiratu genuen beste pertsonai batzuen, pertsonaiak egiteko, egin genuen popurri bat bezala. Eta gero, historia egiteko, azkenean, zen, zailago zeren ez da zerbait, ez genuen zagondu asko, osea, zen zerbait horrela, osea, Elias esan zuenean egin behar genuela komiki bat, izan zen nola egingo dugu hau, zen da, ez genuen
informazio asko hori egiteko, orduan ez, azkenean da zaila egiteko historia. Bai, gu egin genuena klasean izan zen, ez genuen marraztu, ez da interneten egin genuena izan zen lehenengo klasetan utzi zeguna Elias egiten klasean, ba, bilatu interneten informazioa, pixka bat, zer gertatu zen, eta gero ja etxean, asteburuan, hasi nintzen ni marrazten eta ane bidaltzen zidan batzutan gidoia. Primeran, osea, elkarlanean egiten zenuten. Eta ez dakit komiki bat ba, irakurri edo egin duzuten lehen aldia izan ote den edo ohitura bai, duzuen. Bai, ohitura duzuen. Ohitura duzuen. Ohitura duzuen, bueno, orduan hortik errexagoa izango zitzaizuen, ez? Bai. Eta gero ez dakit ba hori uste baina zailagoa edo errazagoa izan den azken finean komiki bat egitea eta nahi zenuten ideia guztiak ba islatzeko aukeratik izan ote duzuen. Ez, bueno, uste dugu agian bukaera zitzaigula gelditu oso ondo, baina hori izan zen gertatu zelako, bueno, gauza batzuk, baina uste dugu generalean geratu zela ondo. Osea. Eta ikasle gisa gustoko duzu horrelako ekintzak egitea, hau da, liburuetatik aldentzea eta beste da, deskonektatzea zeren beti berdina da pizka bat. Ez dugula osea, ez dugula Osea, egitea gauza divertigarri bat, osea, klasea ematen, baina egiten gauza bat gustatzen zaiguna eta lagunekin ere. Eta oraingoan berriz, ba, Nora Zeligueta eta Aiora Hernandorena dauzkago, hirugarrenako ikasleek, zein izan zen zuek egindako komikia? Ba, bueno, gure historia zen, ba, emakume batzuk, igual, bueno, garai hartan, josten zeudela, ba, portuan doelako zerbait, eta pentsatzen zuten, do, bueno, nahi zutela baita ere beraiek, ba, beraien segurazki gizonak, gizonek bezala itxasora atera, baleak arrantzatzera eta, bueno, eta esperientzia hori bizitzera. Eta, bai. Bueno, pues, imaginatzen dute eta bueno, ba, bueltatzen direnean, ba, goa maiera bat da ternuako lo ikurrarekin eta, bueno, hori. Eta ez dakizuek ere, ba, komikiak irakurri edo egiteko ohiturarik altzen duten ekintza honen aurretik? Nik egiteko inoiz ez lan egin, eta irakurri batzuetan, pues, bai, komikiak irakurtzen ditut. Nik egiteko ez da ere, osea, bueno, aurreko urtean salbuespen gisa egin genuen plastikako ikasgaian komiki bat, baina bestela ez nuen inoiz egina komiki bat. Eta uste baina errazago edo komplikatua izan da azkenean? Ez zaila egin, baina bueno, igual, zaila ez, baina justu igual ere harrapatu gintuen momentu batean genitula igual azterketa bai. Desente eta orduan ba izan zen pixkot, ba, agobio pixkot igual. Bai, baina, eta ez ziguten denbora asko eman, porque egiten genituen klasean, igual eman zizkibuten uste dut hiru klase edo, eta gero pos egin genuen pos, gure kauz. Ja, batez ere, aste buruan egin genuen, eta bai. Gure. Eta proposa iruditzen zaizu horrelako ekintzak egitea, oda ez bakarrik liburuetan egiten agertzen diren ariketak hortik ba, bestelako gauzak egitea ere. Bai, niretzako bai, porque ez gara, horrela ez gara goten, pues egon osoan, irakasleak txapa ematen eta gu apuntatzen eta entzuten eta gero pues, pixka taldatzeko nire ustez oso da. Bai, niretzat ere interesgarria da, bai, ekintza ezberdinak egitea. Hori da. Primera, neskak, ba, eskerrik asko zuen zen gati. Zuen, eskerrik asko.